Pentsatuet 3 emakumez osatutako musika talde bat eratzea. Women Power Trio. Ainoa, ikusi duzula ama Facebookeko lagun duzula? Benetan nire laguna dalako. Masturbazioa. Autodeterminazioa. Da. Masturbazioa, autodeterminazioa, da. Malinconia on the ground, je ne lève pas. Tristuraren azkiba, garaionak helduko dira daztu nahi dudena. Amets bat hildu dela. Jo, oso gertutik bizi izan dugu beti kukutza, ez? Eta orduan, egin duten lana brutala izan da. Bai musikoentzako, bai auzoarentzako, rekalderentzako, bai Bilbontzako eta bai Euskal Herri mailan eta mundu mailan, ez? Televisión manipulación! Ze, zeiza, Lander? Arrazia egiten, Taniakin. Taniakin, ja ikusten dut. Bai. Hemen jartzen Tania bakarrik.